korrika, bi korrika, milaka korrikari. Euskal Herri guztietan denok bai euskarari. Bat korrika, bi korrika, milaka korrikari. Euskal Herri guztietan denok bai euskarari. Ba, hemen txas izan, 1980ko azaroan 29 izan gaur egun Euskal Herriko milaka eta milaka lagun batzen dituen korrikaren lehenengo edizioa. Eta lehenengo metrorein lekuko izan zen alboan handakoten laguna Xanti Mendiola eta bere argazki kamaria Xanti. Kaixo? Bai, gaur ez dut ekarri kamaria, baina gaur ez dugu guna. Gaur ez da, korrikan hasi egia. Bai. Xanti, gaur hemen esan dugu, ez da, hasi zala. Ondala, 54 urte. 54 urte, bai. Gaur egun ikusten dugu hau zela dauen, egun hartan, azaroan, 29 hartan, zela hauen hau hemen inguru hau dana? Hau egun, beteta gentiekin beteta hau dana, hemendik txaketu aldea eta hola, baina igualdi saite zuen oso txarra. Bai. Eurixea, kiskoria, edurra esango neke, baina hola, egun oso txarra. Esan zan. Ze, karo, gaur egun beti aste santuan bueltan izaten da, eta txarra behin izan dago, egun honen bueltan, orduan, azaruan zan, udazken bete-betian izan egun partian, ez da? Bai. Itezuan egun bat oso hotza. Hotza eta eurixe zan. Eta ben hori, jente asko, festak giru hauen, ze giru hauen? Ba, jentia hauen niretako, nik hartu neben sensazio hori, zan jentia hauen, ba, hoxe, erdeaz esaten da, espektante, aber, ze pasaiten da, ze movida da, lehenengo aldiz egiten da, ez zeuen entrenamentu aurretik, eta aber, ze urtengo eben, ez da? Hoxe galdetu inatzen, ze gaur egun atrebiko nintzak esatera, Euskaldun danok dakigula geixo edo gutxiu zer dan korrika, baina lehenengo aldi hartan, ez? Ez ezekitzuen korrikan inguruan, ez ezekitzuen egon bizala oinatin, edo hasi bizala oinatitek. Ba, nik egisa esan da, nire entornuan propagandalarrei ez benin, oenen ez do, nik uste dut, ikastola mailan antolaketan ebizen jentia, ba, oso enteauta egongo ziala asuntuakin, baina bestela herri bertan, parte hartu biharren jentia eta asko gixago ez. Baina, ekizen, mobidatxo bat eguela hemen, da lehenengo aldi zala, eta gaine orduan 8 egun zian bakarrik, 7 edo 8 egun, ezen zan bakarrik. Bai, hori da, izan azaroan 29 izan hemen, eta bukatu zan Bilbon, abenduan 7 izan. 7 izan, bai, bukatu zan. Eta guen, hoxe, ezkek isen hola oin dauenik, bai, lehenengo aldi izan, da hola. Eta zeu, animo zinan, argazki kamaria hartu eta ona etortea. Ona etorre, bai. Zer bultzatuta, afizio kontua zan? Bueno, nik orduan makinek egiten, nekuen helburu bat, o afizio bat, argazki zaetatia, eta gau guztaitxe zaten, oinatik neotezien movida raro eta gauzak, danai etatia, artxibuta eukiteko geho. Eta motivazio horreatik etorri nintzen, hola. Eta hemen gauzen, dantzaixak hemen, kalzada eta zatrustegi hemen, hola, gaina egualdi txarrak egiten mugan, hola, neku, hola, horre... Eta hori hemen txesta, argazki honetan ikusten dugu. Erdi aterpeian eusen hor, bai. Hemen ikusten ditugu, Jesus Mari Zatrustegi eta Julen kaltzada, itxaiten eurakina behin ez da, lehenengo metroak. Hemen ikusten ditugu, 0 kilometroa jartzen peituakin. Momentu hortan, Xanti, zu basekitzun zerbait historikoa, argazkiak ataraten zebitzela zerbait historikoari? Ba, gero eukiko eben trascendentzia enek isen. Osea, gauza bat geixau eta hoxe, zimaz. Etzen 54 urtera, hainbeste jente hemen egon izana, eta hola, esaten, bai. Ez argazki kamarekin, ataratako argazkia dira? Ba, honein Nikona nekuen orduan, Nikona. Ez da, batekin, baina, Nikona, pelikulia zuri beltzan, geho rebela hoin bihar, da... Hori da, garai hartako karretiekin, eta... Orduan etzan ongo moduan, mobila, besti hautzakoa, boixe, akite pilo, akite mato, eta zertan bihar zeben, argazia etaten, porque bestela asuntu ofatezan, entea gorduko jafan itzizan. Eta ontsi ikusiko ditugun argazkian, ikusiko dugu gainera, iluna zala, ez? Ilun gara partian zan. Bai, gabazan. Ni zakorretien o 7etan zan, o 8etan, baina zan ilunkan zan. Orduan,
bueno, 6etan ja ilun eguen. Claro, bai, azaroan eta gaina izan da. ikene ben egualdixekin gaina be, ondiok ilun eguen, esto, gaina ez eguen, oin hemen fokuak eta dauz, baina orduan unibertsia ez eguen, ezekuen fokoik. Gauza horrek oin izan dira. Eta zutaz gain, beste zenbate jente bilen hemen arrazizek eta derraten, ze gaur egun edabide pila bat egoten dira, baina... Egisa esan da, enen ikusi asko. Bate materikua eta hola, eta asko ez. Porque gaina be, asuntua zen, hemen urteten eben, geho hemendik hor kale hortatik fatezian, hor geho testigua zeidan hartu eben, ikastolako uste lau mutiko ziala. Hori da, izan zian Satrustegi eta Kaltzada, Satrustegi bera lehenengo metrokin jebenak, eta gero ume batzu. Ume batzu ikastolakoak hartu eben, testigua, fanzian plaza ingurura, gehoan udaletxeko udaltzenguak, udal zinegoitzak hartu eben testigua, alkatia aurrian dala. Eligaldoz, ez da? Gaixorik eben gainera? Eta gaina orduan gaixoik etorri zala uetik eta abela. Bai, gripiekin eguela eta hola. Eta gero, bandik etorri ziren, ari testigua, lehenengo testigua emunxia hauen honei txaranga pikupe, orduan famatua, bentzet animaiten ebena jaixeak eta gauza honek, eta areik hartu eben, hirugarren testigua, eta gero horri pasau eben, Aloña mendiko representazio batei, eta areik gero kalezarraino eruen eben. Eta goia handi jarraitu intien eben, Bilbora, esate bateko. Hori da, han sortzigune geru hau, Bilbone bukaketako. Arrasitxan bertan ikusten da ezebela giro nahi jen, fragamotzen da duzen bakarrak, Aloña mendikoak ez da? Aloña mendikoak, bai. Como deporte moban, hola xe. Zuk, aprobetxau zeben korrikaiteko orduan edo, ez? Ez, nuke azti, nikua beste argazkizia mutikuanak eneben eta, porque etxatemun aztik. Gauza horretxeko. Gaur egun badakigu zer dan pinaz korrika eta preparauta, baina ordu hartan ez? Orduan ez, gaina ikusi zemen, flashakin daula, argi oso gutxi eguen, da nekua flash potentia nekuen, da horretxati urten egin argazizia, porque bestela ez urtengo. Gaina dotoriak dira argazizak, bestela ez egin urtengo. Eta okerrez manau, amingua bukatu eta rebelaitera zuzenian? Bai, gero mendi fanitzen rebelaitea, eta gero lagun batek eskatu zuten argazki horrei, periodiko baten korresponsal moduan eguen, rebelau negatiboa, kopixek eta papeleian, itxien ekuen laboratoizua, eta horrekin, eta hola xefan ziren, da urten eben. Zeure argazizek hortxe lehenengo etako, ez da? Geho arrezkeo, egixe esan da ontsi lau bat urte eskatu inozten atzabe, eta ineben atzabe rebelau, bueno, ja digitalmente rebelau neben, da ikusi neben. Xanti, oinatin hasi zan, eta gero 1820 kilometro egin ja gero, abenduan zazpixan bukatu zen esan dako moduan Bilbon. Han egon zinan edo ez? Ez. Han ja... Orduan izan, ente hau nintzen, nik usteot, periodikotik hola, zela mobidia, eta hori, netako telebiztan baten bota behin, hola. Zuzenian ez, baina gero... Ente hau behintzat ente hau zigen, ez da? Izan nun bukatu zen. Bai, hori bai. Ne, akordean ez amamezen zela guen, da argazkitean da ikuste zen. Porque periodikuak eta honeik, vamos, egin propagandia. Bai, igarten zen, edabidetan eta baukan presentzia. Bai, gero euki eben, nekua arrakazta euki eben, Euskal Herrixan bentzet korrikain zan lekuan, euki eben, hoxe, zela movida dana, egune periodikoan agertazan zerbait, zela doian, da... Hoxe, pultzaketan hori zen. Hori da, 1880, ez dakit euskeria orduan asko entzuten zen kalian, ez zela hori kontrola esan ti? Oinatin bai, bentzat. Oinatin bai. Beste leku batzutan ezin beste? Beste leku batzutan beste ez. Bueno, ni akordetan ni mutiko denpoan erdea zitxesan, hemen be. Leriko hartatik, zenbat korrikatan egon zara, esantik korrika itxere da argazkik ataraten? Argazkiza eta aten bebai, hemen oinatin pasau diania nola, beti tokaitxe zan hementzet laneguna eta hola, ikusten eben, eta aten eben, udanan behon itzan, da leku, vamos, apurtxo bat movida horretan. Eta aurten, Xanti, egongo zara edo ez? Ez, aurten ez. Aurten datorren ordua eta hola, seguru aski, uetik entzungot, itxian. Hori da, eta argazkizek ikusiko dituzu beste batzuk ataratako. Hori da. Gero gaina, oin da, mobidia oso diferentia da. Oin beste mundu bada, Euskal Herri guztian da biz, beste gauza bada. Hori da, ze gainera gara jartan. Orduan, tipi-tapa ez zeuen, nola? Onjo ganetzan alako ike... Ez da, gauza bat, esloganen bauen, tipi-tapa uste betik esan dela, eta hola baina, vamos. Orduan, ez da, furgonetarik eta hola bauen, hola pili bat... Bai, furgonetan bai, baina ez ongo moguan, vamos, hainbeste
Osa, nik konparatxezu bat, oin turrien torte txupa furgoneta horrein merchandizin iten atxeko. Antzako zauzen. Eta gero, altabosak eta gauza, nahi. Orduan beba hausen, altabosakin, baina ez, ba. Ez gaur egun behaz, Bueno, Santi, ba, urten esantako aurten zuke itxetik entzungo jozu, eta gero bestiok ataratako arrazio ikusiko zu. Hore da, bai. Santi Mendiola, eskerrik asko danagatik. Ez horregatik. Euskaldunak besteak euskaldun gai, hizkuntzaren jatorria ez duguna galdu nahi.